baikor atera gara, kontua da, ba, kanpon egin den mobilizazioak bere emaitza batzuk eman ditu, gaur egindako bilera honetan konpromiso batzuk hartu dire, urrengo astean bertan batez ere fiskalitatearen inguruan solasteko eginen dugu bilera bat ba, Ogasun kontseilariarekin, eta bertze aldetikan bueno, nekazal politika bateratuan hor baude hainbat utxune, eta bueno, horren inguruan ere naiz eta gauzatzuk ez izan Nafarroko kompetentzia, ba, bai erran digute Nafarroko gobernuak Espainiako gobernuari helarazi egin dizkiola hemengo reivindikazioak, ez? Gu azkenean tabla bat prestatu genuen atzo, UAGN, UKAN eta N sindikatuak, eta tabla horretan 15 puntu zeuden, eta bueno, nahiko koinzidentzia bat zegoen ba, plataformak aurkeztu dituenarekin. Por carretera, cada uno en su tractor. ¡Comprométete a quitar la renuncia! Por la avenida Zaragoza nos llevarán hasta el Pañolico para embolsar. Los de Estella por avenida Aróstegui, donde Urgano. ¿Sí? Los del norte de la 121A, pues poco a poco irán embolsando.